euskara gehiagorekin eta gehiagotan egiteko bultzada handia eman zigun, orain dela 275 urte Beñat Etxeparek euskara plazara, mundura bultzatu abiarazi zuenian. Gainera berak kantu hori euskeraz publikatutako, gudakigula publikatutako lehen liburuan egin zuen. Denbora pasata, euskaldun askori, mezu hori, lelo hori kantuen bitartez iritsi zaigu. Xabier Letek kantatutako euskara jalgiadi plazara kantu horren bitartez. Eta behin da birritan hori ikasi eta errepikatu dugu guk ere kantuan. Aurten betetzen dira, 10 urte, hain zuzen ere, Xabier Letek utzi ginuela, gure artetik joan zela, baina etzen utzik joan, hemen uzta handia utzi zigun, bai bere kantuetan, bai bere poemetan, bai bere artikuluetan, uzta eta pentsamendu asko utzi zizkigun, gu hartan sakontzeko eta biakin gozatzeko ere bai. Hori dela eta aurten ekitaldiak egiten ari dira, ez nahi aina bizi dugun egoera dela eta, baina bere ahotsa kontzertuetan berriz ere entzuteko eta berarekin gozatzeko aukera daukagu, eta bere lanak ere bildu eta aztertzen ari dira, akademiako jendia eta bestela ere bai. Eta lan horien arteko bat da, hain zuzen ere, mai gainera ekarri nahi dudana, da aurtengo euskaraldiarekin eta ariguneekin lotzeko, eta da, azken batian, letretako jendiaren arigunea. Ez da leteren alderdi ezagunena, baina horregatik ez da kaskarrena, eta hurrengo bideoan aurkeztuko dizuegu zerbitzuko lanean Lete kazetari, Lete prosagilearen omenez egindako, bere lanak bilduta eta azartuta egindako liburua. Ia hurrengo bideoan honen argibidea ematen dizuegun. Aurtengo mugarri berezia da, Xabier Leteri eskainia delako, eta horregatik autoriok, editoreok eskerrak eman dizkiogu. Zerbitzuko lanean, Lete kazetari, Lete prosagile du izena. Idoia Beratarbidekain gustora egin duen irudi politi horren atzian, Xabier Leteren prosalanak bildu ditugu. Ez lan guztiak, baina bai asko. Euskeraz argitaratutakoak gehienak eta gaztelaniaz argitaratutakoak ere bai. Ze topatuko du hemen irakurleak? Lete prosalaria, Lete poeta eta kantariaren mailakoa dena, eta azken batian idatzi zuen urtietan Letek nola ulertzen zuen, nola ikusten zuen gizartea. Horrek ez du esan nahi, prosa hori erdoildua dagoenik. Bizi-bizirik dago irakurleak konproba dezakeen bezala. Merezi du.